Egunon, Kaizen derreko ainotako esaten da, egunon. Egunon. Eñat, zein aldaketa iragarri du Rajoyk udal hauteskundeetarako? Bueno, testu ingurua kontuan izan behar dugu, ez? Badirudi begi aurrean jarri dutela udal administrazioa eta horrekin tematuta daudela kalte guztien iturburua hori izango balitz bezala, ezta? Horrek gehitu zaio baita ere alderdi politiko nagusienak izan direnen gainbehera azken hauteskundeetan eta azken nengoetan bereziki nabarmena izan da, ez? Eta horren aurrean zer egingo eta bururatu zaiena izan da alkateak zuzenean hautatzea. Hau da, orain arte egiten zen alderdien arteko aliantzak saihestuz, bozka gehien lortzen dituen zerrendako lehenengoa izango da automatikoki edo nahi dute izatea automatikoki alkate. Modu horretan, eragotzi egiten da beste alderdien arteko hitzarmenak edo paktuak egin ahal izateko. Zer ondorio dakartza? Ondorioak ezin dira neurtu aurrez, baina nik uste dut gauza nabarmenetako bat dela, aldaketa hau ez dela egin arrazoi jakin batengatik edo udalak demokratikoago egiteko edo eraginkorrago egiteko, baizik eta alderdi baten beharrei edo alderdi batzuen beharrei erantzuteko egin dira. Gainera, kokatzen dira lehendik ere udalen kontrako hainbat erasotan. Bere garaian, urtean hasian 2014an indarrean sartu zen udal administrazioen arrazionalizazio eta iraunkortasun legearen barruan, baita ere udalek batetikan kompetentzia urritze bat eta bestetikan kanpo kontrola handiago bat, beraz autonomia txikiago bat suposatzen zien neurriak hartu ziren. Nolabaiteko supervisio bat eta baita ere zerbitzuak kentze bat gertatu zen, batzuk esan zuten privatizaziorako izan zela, baina behintzat ondorio modura ekarri zuen izan zen udalen autonomiaren urriztea, kompetentzia urritzea, erakunde, adinez txikiko erakunde edo bihurtzea, eta horrei, gainera, horrelakarren prestigio galerari, udalen prestigio galerari, baita ere gehitzen zaio, orain, hautatzeko modu arraro hau, gure kultura demokratikoan edo gure kultura hauteskulturatik hain urrun dagoenan, ezta? Eragotzi egiten da, batez ere gainera arazoak ekar ditzake bipartidismoa baino, nolabaiteko boto frakzionamentu handia dagoen lekuetan, izan ere oso zaila egingo baizei herritarrei ulertzea zergatikan ezinezkoa izango den aliantzak osatzea. Eta oso hainbat alderdi daudenean, demagun, 4 edo 5 alderdi daudenean pareko emaitzak dituztenak, 15 batekin, 70% ordezkaritza daukatenen kontra, aliatzeko kapazitatea eduki dezaketenen kontra, nola mantendu daiteken erakunde bat ulertu araztea. Oso zaila izan deke. Beraz, azkenean ekarriko duena izango da, lehenaz gain, lehen aipatutako autonomi galera, kompetentzi galera, prestigio galera, are handiago bat, eta frustrazio handiago bat herritarrengan horrelako erakunde batekin. Zagarri horietako erakunde batekin. Orduan zergatik iragarri? Nik uste nahiko nabarmena dela, nahiz eta saldudan demokraziaren sakontze modura alderdi handien gainbera eteteko modu bat bezala. Edo nola ere, hau da, momentuz, nahiz eta lehen zituzten gehiengoak ez zituzten, lehen eukizaketen gehiengo absolutuak lortzeko ezintasuna badirudi luzerako gertatu dela, hiriburu gehientsunetan berriz ere estatuan gehiengoa mantentzeko gaitasuna izango dute, espaldin bada, beste alderdiak aliatzen diala beren kontra, sortu diren alderdi berriak edo lehen zeuden alderdiak, baina indarra hartu dutenak. Orduan, hori eteteko hartutako erabaki bat izan da. Horrek dakarrena da epe laburrerako begira bakarrekan. 2015ko hauteskundeetarako baliagarri izango da, baina ezin baldin bada hitzarmenik egin hauteskundeen ondoren, ziur asko hitzarmenenak egingo dira hauteskundeen aurretik. Eta epe laburreko neurri bada, eta handik uste gainera alderdi politiko, hau bultzatzen ari alderdi politikoen kalterak. Eskerrik asko.